Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo guztioi eta ongi etorri herriz herrira. Gaurkoan Irunberrira etorri gara. Nafarroako ipar-ekialdean kokaturiko udalerria. Zehatz-mehatz Zangozako merindadean. 1300 biztanle inguru ditu eta gaurkoan horietako zenbaitekin hitz egingo dugu ea pandemiak herrian zen olako eragina izan duen ezagutzeko. Beraz, besterik gabe, has gaitezen Irunberri ezagutzen. Kaixo, egunon. Kaixo, egunon. Inigoren bila nabiz, balzara? Bai, ni naiz. Kaixo. Hori da, kaixo, Pablo, egunon. placer bat, txaloakoa. Zer Inigo. Oso ongi. Zera, nora ekarri gaituzu, azaldu pixka bat, ean ongo. Orain etorri gara Irunberriko enparantza nagusira, eta gaude orain Irunberriko arroien interpretazio zentroa. Eta zenbat denbora daramazu zuk hemen lan egiten, Inigo? Badaramat 3 urte ja. Ni ez Eta- naiz hemen ez zara Irunberrikoa. Ez, ni badaramat hemen 3 urte eta naiz Iruñekoa. Eta Iruñatik joan etortzen zara, egun guztietan? Hori da, egun guztietan etorri, bai, dira, ez dakit, ordu erdi bat, kotxean, autobiatik oso erraz, Ez da beraz asko. ez da zaila niretzat. Eta gustora hemen lan egiten eta? Bai, oso gustora, Bai, ez? oso gustora. Batez ere udan, eguraldi honarekin Bai. oso gustora. Ze bisita gidatuak eta egiten dituzu edo? Bai, lana oso ezberdina da. Adibidez udan da turismo bulego bat bezala funtzionatzen du eta egiten dugu turisten harrera, informazioa eman eta bar. Eta urtean zehar lan egiten dugu batez ere eskolekin. Eskolekin, bisita gidatuak egiten, bai arroiera, bai interpretazio zentroa. Iruditzen bazaizu Inigo pixka bat erakutsi eta honi buruz galdetuko dizut bisitatzen dugun bitartean? Oso ondo, bai, zinimean, sartu ginekin. Bai. Ze hau harrera izango da, ez da? Hau da harrera, hemen dago bulegoa, hemen turistak sartzen direnean, gu hemen harreta ematen diogu eta ekin egin dugu hemen, bai. Hau ez da turismo bulego ofiziala, Nafarroaka. Hau Zangotzakoa, hori da Zangotzakoa eta gu hemen laguntza ematen diogu, hemengo zonaldea, aurre Pirineotako arroak bizitatzera etortzen direnean. Hori da zuen lan esparrua edo, ez? Hori da gure lekua, bai. Bai, eta gero, nahi baduzu hemendik etorri. Zuk esaten duzun tokira, ez dut ezagutzen, oseak... Bale, hemen, baitu 3 solairu, eta hemen beko solairua, hemen gauden lekuan, hemen dago erakusketa etnografiko bat, eta badago barrika batzuk, hemen Irunberrin ohitura zegoen, eta badaude 3 bodega oso onak, bat da ekologikoa, adibidez Azpea bodegak, eta beraiek utzi ziguten honako barrika hauek, eta gero turistak etortzen direnean, asko erabiltzen dute hau, maketa hau. Hau da, non gauden, ez da? Hori da. Pixka bat. Bai, hemen etortzean, mundu guztiak gustatzen zaio ikustea hemengo erliebea, eta non gauden kokatuta, eta hemen erakosten dio. Bai. Eta gero hemen daukagun mapan, ere maketaren berdina, baina mapan irudikatuta, bai. Eta zera galdetu behar nintzun, Inigo, asko nabaritu da turismo arloan pandemiaren eragina, nabaritzen da turismoa jaitsi egin dela edo nolakoa da egoera? Bai. Egia esan urte honetan, eta aurrekoan, nabaritu da asko. Hemen arroiera, bai jende asko joan dela, igual jendea naturara joan izan nahi du, eta joan da, baina hemen zentroa, batez ere ia urte osoan egon gara Nafarroa itxita. Orduan nafartar gehienak joan nahi dute naturara eta hau ez dira hemen sartzen zen ja ezagutzen dute zonalde hau. Orduan hemen beste urteetan jende gehiena ziren atxarrikoak edo beste komunitatekoak. Eta zuek irekita egon zarete pandemian zehar edo nolakoa izan da? Bai, hasieran uztailera arte egon ginen itxitak.
bai, pandemiaren hasieran, uztailean ireki genuen, eta bai, uztailera arte egin genuen lana etxean, pizka bat, korreoak, telelana, bai, guztiak egin duguna, bai. Eta, bai, egin dugu telelana, eta gero, behin ireki genuen, udan ja nahiko jendea, baina nabaritu da asko. Adibidez orain, aste santuan, duela gutxi, bai, etorri dela jendea, baina alderatuta beste urteekin askoz gutxiago. Igual gainera, aste santuan oraindik itxita zegoen Nafarroa, Nafarroakoak bakarrik. Hori da, bai, nabaritzen da asko, bai, batez ere hori. Hemen nafartarrak ez direla etortzen galdetxera. Turismo bulego bat da, orduan ez dira etortzen galdetxera, ezagutzen dute dena. Bai. Ze jarraituko pixka bat ikusten, bai. Zenbat solairu ditu honek, Inigo? Bai, baitu, beko solairu hau, lehenengo solairu bat, hor dagoela arroien irudikapen bat eta maketa vertikala. Gero, bigarren solairuan badago ikusentzunezko gela, hor 3 bideo ikus daitezke, oso politak dira. Gaur ez duzu denbora, baina beste egun batean igual etorri eta ikusi, bai. Eta gero, azken solairuan badago ludoteka bat, aurrentzat, baina esan dugu itxita urte osoa. Igoko gara pixka bat igual bigarren solairura ikusteko... Bai, guazten. Arroien estenifikazio hori. Bai. Eta zera Inigo zuen, lan dinamika denbora honetan asko aldatu da, moldatu behar izan zarete egoerara nolabait edo lana nolabait berdin mantendu da. Bai, batez ere hori urtean zehar lan egiten dugunez eskolekin. Horri buruz galdetu behar nizun. Bai, ezin izan dugu haiekin egon. Ez da eskoletako bisitarik egon? Ez, pasaren hilabetera arte, oraindik ezin genuen haiekin egon edo Nafar gobernutik izan dira pizka bat perkabituak eta ez ditugu jarduerak egin, baina bai egin duguna da bisita virtualak. Moldatu egin gara, pizka bat eskatzen zutenari eta egin duguna grabaketak egin eta saldu virtuala. Haiek ikastoletan erakutsi edo eskoletara joan zuek eta bertan erakutsi edo haiek hona etorri? Ez, haiek eskatzen ziguten bizita egitea virtualki eta gu bidaltzen genion bideoa. Bai euskeraz, bai gazteleraz, adin ezberdinetara egokituta, eta bai hori izan da pizkat gure lana urtean zehar, bai. Berritu egin zarete Arroien interpretazio zentroan, leku guztietan bezala azkenean, ezta? Bai hori da, ikasi egin dugu pizka bat, bideoak egiten, nik ez neukan ideia askorik, baina moldatu gara eta... Arazo guztiek aukerak eskaintzen dituzte, ez da? Hori da, bai, orain balio digu beste gauzak egiteko edo irekitzeko gure lan arloa, bai. Eta Inigo, hemen atzean duguna zer da azaldu pixka bat, jode? Bueno, maketa artikal hau oso polita da eta lehen esan didazunez la joya de la corona, ez? Hemen zentroan. Eta hemen irudikatuta dago Arbaiungo arroia. Hau izango litzateke Arbaiungo arroia dela. Ez da Lunbierreko arroia, Arbaiuneko. Hau da Nafarroko handiena, Arbaiungo arroia. Eta orduan hemen egongo litzateke ibaia eta arroia, eta ezkerrean ezkerreko arkaitza eta eskuineko arkaitza. Eta hemen dagoena da, hemen bizi diren hegazti ugarienak edo ohikoenak, hemen pasatzen diren ohikoenak. Lehen genituen hemen prismatikoak, aurrentzat eta ikusteko. Orain pandemiarekin kendu izan ditugu. Eta, hemen ikusten direnak dira saiarreak. Batez ere, saiarreak ugatza baita ikus daitezke Arbaiungo arroian, eta sai zuria baita, batez ere saiak. Saiak bizitzen dira hemen arroian. Eta, orain itzalita dago, baina lehen esan diazu kameren atzean, normalean hemen hegaztien soinuak eta jartzen dituzula. Hori da. Ikusleok jakin dezaten, hemen ere... Bai, hemen sartzen zara eta... Erreala dela, ez da? Bai, hau da, esperientzia hori, bai soinua, bai ikusten, bai, jartzen dugu soinua eta entzuten da hegaztien... Inmersioa, ez da? Bai, inmersio total. Bai, eta hori, pasa hemendik nahi baduzue. Gero, hemen badugu, mural honetan irudikatuta, pizkat Irunberriren inguruan dauden paisai ezberdinak. Hau eskolekin erabiltzen dugu beraiek ikasteko ekosistema ezberdinak daudela, eta paisai ezberdinak izango lirateke basoa, landazoroak, ibaiertzeko ekosistema eta arroia.
Gustoko izango du jendeak hau ikustea, ez da? Bai, eta gainera dago marrastuta, ez da plantilla bat. Bai, eta oso... Sekulako lan orduan. Bai, hau duela asko margotu zela, baina dago oso ongi, bai. Azaltzeko eta hori oso ongi, bai. Eta zerain egun hoia bukatzen joateko egin nahi zut galdera bat, zuk hemengo langile bezala, Arroien interpretazio zentroko langile bezala, eta turismoaren arloan lan egiten duen pertsona bezala, nola baloratzen duzun orain datorren egoera turismoarekiko, ez da? Orain itxira perimetrala bukatu eginda, eta ematen du pixka bat berriro ere abiadura hartzen hasiko dela. Ondo ikusten duzue datorren uda turismoari dagokionez, edo nola baloratzen duzu egoera? Bai, nik uste dut jendea gogo askorekin dago irteteko hemen. Orduan, igual Nafarroko jendea aterako da, bai Hondartzera edo beste komunitatera, eta gu jasoko duguna da Aragoiko jendea edo Euskadiko jendea. Orduan, nik uste dut hemendik aurrera uda honetan horrela mantentzen badira neurriak, egongo dela jende nahiko. Ja aurreko udan egon ziren ez hemen, baina Arroian bai, baitugu hango datuak, parkinekoak eta bete zen, egon ziren rekorrak, jende asko joan zen, bai, Nafarroko bakarrik. Orduan, orain nik uste dut ere egongo dela horrelako egoera, eta, bueno, guretzat lana da, ni ere nahiago du jendea etortzea, eta bai, eta erakustea, eta haiekin hitz egitea, oso aberasgarria da, beste lekuetako jendeekin hitz egitea. Beraz, ni irrikitan nago hau bukatzeko eta egoera normalean gauden ja, lehen, eta bai, nik niregatik ea etortzen den jendean, eta irrikitan, bai. Eta bai, ni prebisioak ditut jendea etorriko dela, bai. Ba, inigo, espero dugu ala izatea, eta espero dugu lanpetuta aritzea, hori seinale ona ez zait importa, hori da. Ba, inigo, mila esker elkarrizketa hau eskaintzagatik, eta zure lantokira gonbidatzeagatik, esan oso polita da, eta jendeari hemendik esaten digu animatzea, ona etortzera, eta bueno, benetakoa ere bisitatzera, ez da? Edo igual, lehenik hemendik pasatzea, eta gero ja, Arroiera joatea. Gero jakiteko nondik... Hori da, dena ja teoria izateko, eta gero praktikan ikusteko. Ba, Inigo, esan bezala, mila esker berriz, eta ondo izan. Bale, oso ongi. Bueno, hurrengo arte. Agur. Kaixo, Ana! Kaixo! Zer moduz, Paula? Kaixo? Ondo guztia? Bai, ongi. Ana, bera izara zu, Bilduko zinegotzia, ez da? Hori da. Oposizioan zaudete... Hori da, bai. Ba, hori, Ana, etorri gara zure lantokira. Esan genizun bezala, galdetzeko pandemiak zenolako eragina izan duen Irunberriko bizitzan, ez da? Zuri zinegotzi bezala, udaleko ordezkari bezala. Pues egia esan, hasieran oso larri izan zen, leku guztietan bezala inork ezekien ezer. Orduan, beldurra, kezka, baina bai gertatu zela martxoan hil zela Irunberrin 67 urteko gizon bat, eta ongi zegoen, harrapatu gintuen pizka bat, hola. Bai, gero aurrerago, agureren bat, nahiko zaharrak, eta gero Gabonetan, Gabonak pasa ondoren, bai egon zela brote handi bat, kasu pilo bat herrian, jendea egia esan ikaratu egin zela, kribau bat ere egin zen, hasi baldin bazen astelenean, ostiral aldera egin zen kribau bat herri osorako, eta egon ginen 15 egun nahiko larri, jendea zen ateratzen etxetik kalera,
eta oso kezkatuta geunden, egia esan. Bai, beldurra, baina, bueno, egia esan, azken finean gero ezen ezer gertatu, ez? Kutsatuta gehienak gazteak ziren, helduren bat ere, baina, bueno, gero ja ezen ezer gertatu, pues gauzak lasaitu egin ziren, bai. Zeran, iruditzen bazaizu, bueltatxo bat bagoaz. Bueno, zuk esango didazu nondik joan, nik ez dut dago... Bai, kale nagusiti, joango gara, klaustro plazara. Bai, kale nagusira. Eta zera galdetu behar nizun dana, sozialki edo, bueno, igual, ekonomikoki ere, zenolako eragina izan du pandemiak Irunberrin? Ostalaritzan, komertzioetan... Bai, pues, bueno, suposatzen dut beste lekuetan bezala, hemen ere, pues, distantziak eta familiarekin eta lagunekin ez elkartearena, elkarte guztiak itxita, pues, bai, eragin soziala izan du. Baina, bueno, ezin gara ere gehiagik kexatu, ze azken finean herri txiki bada, eta hori, gaude natura zinguratuta, eta kriston suertea daukagu. Orain egon berri gara Inigorekin, bai, arroia eta, bai, ingurua, bai. Zenolako ingurunea daukazen, bai. Eta gero, ekonomikoki egia esan, pues, batez ere ostalaritzan. Bai. Ostalaritza, bueno, eta ostalaritzaren inguruan mugitzen diren zerbitzua, claro, edari banatzaileak, hori da, jatetxeetara zerbitzatzen dutenak, eta horrek bai izan duela eragin handia. Eta gero, enpresak ez, egia esan, hemen langabizi gutxi, eta lana dago, eta enpresak oso onge joaten dira. Bai. Eta zera, honen inguruan, esan duzu, agian ostalaritzak eta ostalaritzak elikatzen dituen sektorek pairatu dutela pandemia. Bai. Zenolako neurriak hartu ditu honen inguruan udala? Udala, bueno, pues udalan hasieratik bildu ginen komerzianteekin, autonomoekin, hitz egin genuen beraiekin, pausoak eman, eta egin zen Gabonak aldera bono kanpaina bat jendeak konsumitzeko herrian bertan. Osea, landu zen pizka bat hori, herriko konsumoa. Hori da. Eta gero, autonomoentzako eta komerzianteentzako, batez ere geldirik egon zirenentzako, egin zen ere, osea, udalak prestatu zuen diru laguntza bat, eskaini egin zen eta eman ere. Orduan, bueno, pues, alde horretatik ostalaritza eta komerzianteak nahiko pozik zeuden. Bai, eta gero, adibidez, terrazak eta beladoreak direla eta egin zen ere udal ordenantza bat. Terrazak edatzeko? Bai, ez egoelako, azken finean, espazio publiko okupatzen ari dira, ez, ostalaritza, bueno, eta gu jendeak, por supuesto, eta pizka bat hori ordenatzeko ero egin zen ordenantza bat, igual, jende batzu ez dago oso ados honekin, baina bueno, da gauza puntuala. Bai. Hori, da pandemiaren ondorioz. Hori da. Eta gero, suposatzen da, bueltatuko dela hori. Baina, bueno, momentuz ez pixka bat laguntzeko alden enean edo hori da xedea. Hori da. Eta zera, Ana, udal bezala, eta, bueno, zure kasuan zinegotzi bezala, baina udal bezala, zenolakoa izan da pandemiaren kudeak eta esperientzia hau? Bueno, pues, hasieran egia esan nahiko nahazketa borrazketa izan zen. Ze, inork ezekien ezer, orduan ni batez ere baloratzen dut, osea, neurriak eta hori, jarri zizkiguten, baina gero hori nola kudeatu, hori izan zen pizka bat zaila, mezuak nola adierazi, jendea ez beldurtzeko gehiago, baina aldi berean, kasu egiteko eta aurrera eramateko pandemia hau, klaro. Uste duzu erantzunkizunez aritu dela Irunberriko biztanleria eta pandemia? Bai, nik uste du baietz. Hombre, badakit, normala den bezala, hori, kosta egiten da, neurri guztiak, bai. Nahi duzue joango gara plazara? Zuk esaten duzu tokira, Ana, bai. Pues, zaila da, bai. Bai hori, jendeak erantzunkizunez hartu duen pandemia eta, kosta egin zaiela. Bai, Gabonetan gertatu zen hori ez, baina, izan zen gauza puntuala. Nik uste du jendea, bai. Ni pozik nago Ilunberriko jendearen erantzunarekin. Nik uste du baietz. Eta nabari egiten da, Ana, nolabait igual giroa
giroan, herriko giroan positibotasun gehiago dagoela, txertaketak direla eta orain nolabait adineko jendea eta lasaiago dago, ez da, beldur gutxiagorekin eta nabari egiten da orokorrean. Nire iritziz, ez dakit, igual beste baten esango du ezetz, baina nire iritziz bai, orain oso giro lasaia dago herrian, eta postekoa da, gainera eske behar dugu. Bai. Behar dugu, jendea behar du, elkartzea, egotea beste jendearekin, erlazionatzea, ez? Eta gero, asteburu honetan begira dira San Isidro festa txikiak, eta badago ere udalaren partetik, pizka bat ere beldurra, jendea, bakizu, baskariak, elkartzeak, eta... Baina, bueno, espero dugu ezer ez gertatzea eta jarraitzea gauden bezala. Ospatuko da, zeo zer edo... Ez, bertan bera geratu da dena, bai. Hori bai, udalaren partetik nik uste dut egin daitezkela ekintza gehiago, jarduera gehiago, ze azken finean geratu da dena bertan bera, eta nik uste dut egin daitezkela gauzak. Adibidez, gazteek eman digute kriston eredua. 2 hilabetetan antolatu dituzte 2 kontzertu eta egiten ari dira gauzak, eta egin daitezke. Goerara moldatuta, hori da. Pixkat irten bidea. Neurriak hartuta, hemen dago klaustroan nahi baduzue. Bai, zemezu emango zenioke Irunberriko biztanleriari pixkat tiratzen jarraitzeko, ez da? Ja, azkenengo esfortzu egiteko. Badakigunez jendea ja nekatuta dago, kosta egiten da asko, ja urtebete daramagu neurri guzti hauek eta neurri gehiago eta gehiago betetzen. Nolako mezu emango zenieki pixka bat hori tiratzen jarraitzeko, ez da? Bueno, ni bai positiboa izan nahi dut. Pazientzia gehiago izateko, neurriekin jarraitzeko, ez, eta arauekin. Gero, adibidez, txertoak jartzen ari dira zonalde honetan, eta nahiko azkar joaten dena, orduan animatzen dut, tokatzen zaionari txertoa jartzeka. Horren inguruan dagoen pixka bat, debatea txertoak... Hori da, badago beldurra ere, uler daitekela, baina nik uste dut, garrantzitsua dela, hori. Denok, ez, jartzea gure aldetik eta hobekuntzarako dela. Hau da, esan dako klaustroa. Eta zer dago, azaldu pixka bat, hemen bukatzeko elkarrizketa... Hau zen konbentu bat, monjen konbentu bat, eta saldu egin zen, herrira. Eta hemen, egin zituzten, hau zen guztia, egin zituzten pisuak eta, baina hau mantendu egin zen. Hemen zegoen eliza eta koroa, eta... Eta zer dago, bisitak edo... Eta aurkitu egin zen, obretan mosaiko oso zahar, bai? Eta hemen, hau da zentro zibiko, eta hor dago ere jubilatuen egoitza. Begira, ez dut esan, hemen Irunberrin ere badagoela zaharren egoitza, eta ez da egon ez da kasu bat. Oso ongi kudeatu da eta zoriontzeko, hango langileak eta... Zoriona bidaltzen diegu hemendik, hori da. Zoriontzekoa da, ez da? Hori da. Langileak eta familia, Bai. Ondo egiten ari zarete gauzak orduan Irunberrin. Alde horretatik oso posil, bai. Ana, elkarrizketa bukatuko dugu, klaustro hain politau atzean izan da. Eta, esan bezala, mila esker elkarrizketa hau eskaintzeagatik, zure herrira gonbidatzeagatik. Eta Saloa Telebistatik zorte handia opa dizuegu Irunberriko biztanlei, eta espero dugu ahalik eta laizterren egoera honekin bukatzea. Mila esker zuei etortzeagatik, bai. Hori da, mila esker. Ondo izan. Berdin. Kaixo, haneren bila nabil, zara? Ni naiz. Kaixo, Pablo, Saloakoa, zer moduz? Zeran, nola ekarri gaituzu, azaldu pixka bat non gauden? Hementxe gaude, Arangoiti ikastolan. Irunberrin. Bai? Hemengo irakaslea zarazu? Bai. Eta zezan bat nizunan, igual, tokila zairen bat edo hitz egiteko hemen pixka bat zarata dago aurrekin eta ez dakit nola... Bai? Zenbat aur daude hemen ikastenan, 68. Ikasle zenbat zaudete, ba? 10.
10. Bai. Eta zelan asko azken aldian, pandemiarekin eta asko aldatu da gauza edo... Bai, Bai. aldatu da, bai. Etengabe, aldatzen ari da. Eta aurrak eta nola daude? Onartzen dute, ulertzen dute egoera hau edo arraroa egiten zaie oraindik. Egokitzen dira. Bai, ez? Bai. Formal. Bai. Behin azalduta, dago besterik. Bai. Zenbat urtetaraino daude aurrak hemen, ne? 6. maila arte. 6. maila arte, 3 urtetatik 12 Bai, hori da. urtetara, edo? Hori da, bai. Eta gero institutu dago Irunberrin, ikasteko edo nora jango dira? Euskaraz ikasteko, Zangotza. Zangotza. Bai, eta gero Iruñara. Bai. Ze, hemen eseriko gara, hitz egiteko lasai edo? Venga, perfecto, epa, erortzen naizela. Pues hemen musukoak entzen dugu, jutzen bazaizu, distantzia mantendu. Bueno, kaixo, Ane, ja hemen lasai eserita gaudela, galderatxo batzuk egingo dizkizut, uzten bai, azu bai. Lehen esan dizugun bezala, Herriz Herri programaren aurtengo gaia da, ea pandemiak herrietako bizitzan zenolako eragina izan duen, ezta? Zuen kasuan, Arangoiti ikastolaren perspektibatik egingo dizut galdera. Zer modutan hasteko aldatu da zuen lan dinamika pandemiaren ondorioz? Bueno, esan dizun bezala, etengabe aldatu da, etengabe aldatzen ari da. Hasierako sok horretatik ez, egokitu beharra ikusi genuen, eta egokitzen gindoazen heinean berriro ere egokitzeko beharra, ez? Egokitzen denbora guztian, bai. Orduan aldaketa etengabea. Bai. Eta zera, egon gara Ane hitz egiten udaletako ordezkariekin, eta haiei beti egiten diet galdera nolabait, guztiontzat egoera berria izan da, baino haien kasuan kudeaketa bat egin behar izan dute, ezta? Zuen kasuan ere kudeaketa bat egin behar izan duzu, ikastolaren kudeaketa, zenolako erronkekin topatu zarete prozesu honetan zehar? Azteko aurrak babesteko eta zaintzeko erronkarekin, etxeetatik, bakoitza bere etxean egonda. Familiekin komunikazioa ere beste erronka bat izan da, beste modu batzuk bilatu behar. Pertsonalki lehen egun hori ikusten ginen, eta orain zailagoa da. Eta gurasoekin eta esan nahi duzu, bai. Bai, azkenean hemen gurasoen presentzia oso garrantzitsua da, eta egokitu behar izan gara ere bai horretara, bai guk eta bai beraiek ere. Eta gero gure arteko koordinazioa eta hasieran ere etxetik egon da gogorra eta zaila, baina erronkak etengabeak, azkenan hemen pertsona gara eta bakoitzaren egoera pertsonaletik ere lanera joatearena edo ikasketekin jarraitzearena zaila. Aurrei kosta egin zaie, egoera ez onartzea, baina igual gehiago ulertzea, ez da? Biztanleriari orokorrean gogorra egin zaio neurri guztiak betetzea, ja asko erreta daude, ez da? Horren kasuan nolakoa izan da? Hasieran etxean ginenean hori zen ere gure kezka, ez? Ditugu ikusten, ez dakigu nola ari diren bizitzen, ez? Eta egokitu dira beraien familiekin, ez? Eta hemen gero ikastolan erraza izan da. Egia da zortea dugula, espazioa dugula eta herri batean gaudela. Orduan inguruak ere asko laguntzen du. Baina, ikastolan arau berri batzuk nahita ez jarri behar izan ditugu. Eta, hasieratik aurrei azalduz, nahiko erraza izan da. Beraiek ohitu egin dira. Eta egokitu dira, gu baino errazago. Zuek baino errazago. Esan arian baina gero ere zer ondorioak izan ditzazketen ja. Eta zeran, suposatzen dut, sektore guztietan bezala, zuen kasuan ere ikastola bezala, lan dinamikak eta guztiak zuen lanak orokorrean pandemian zehar bilakaera bat izan duela, ezta? Lehen esaten zenuen, moldatu behar zinetela egoera batera, eta gero segidan beste egoera berri batera moldatu. Suposatzen dut, konfinamendu totalean telematikoki lan egingo zenutela, ezta? Gero eskolak, ikastolak eta berriz irekin ziren, nolakoa izan da bilakaera hori? Ezjakintasunetik izan da. Ematen zuen nonbait eragin doazela, baina gero bereziki hasieran jaso genituen berri guztiak sare sozialetatik egiten zitzaizkigun, orduan zen oso kaotikoa, ez? Orduan,
bai, pues, neurri berri bat, venga, pues, orain honen aurrean egingo dugu, horrela eten gabe. Bilakaera, orain lasaiago gaude, okerrena pasada, ez? Baina, bueno, ala ere urrengo ikasturteari begira, antzeko, ez dakigula oraindik. Ez jakintasunean oraindik, ez da pixka bat. Bai, denatzeratzen ari da, bueno. Eta zeran, askok esaten zuten, klaseak telematikoki emateak eta klaseak telematikoki ematea oso desberdina eta askoz ere okerragoa dela presentzialki ematea, baina asko nabaritzen da, benetan telematikoki klaseak emateagatik zuentzat eta aurrentzat presentzialki egiterako desberdintasuna? Bai, azkenean, bueno, edo lagunekin edo familiarekin hitz egiten duzu bezala, ez da berdina pantalla bat artean izatea edo pertsonalki eta kontaktuarekin egotea baino, ez? Eta azkenean bai beraiek eta bai guk kontaktu hori behar dugu, ez? Edo gertutasun hori behintzat. Noiztik zaudete presentzialki klaseak ematen, kurtsonetatik edo aurreko konfinamenduaren ondoren ere kurtsoa amaitzera oraindik mantendu ziren telematikoki klaseak? Bai, aurre bukatu zuten etxean. Eta nabaritu zen gogoak zituztela, bueno, haien partitik eta zuen partetik ere suposatzen dut presentzialki ona etortzera? Bai, eta beharra ere. Bai, beste lagunekin egoteko eta bai. Eta zeran, esan duzu lehen, nolabait, egoera hobetzen ari dela, ezta? Nabaritzen da horrengan ere positibotasun gehiago, igual askatasun gehiago daukatela eta? Nik alderatu dezaket, igual herria eta hiri batean, ez? Guk hemen ustut kriston zortea dugula, bai langilok eta bai ikasleek ere. Ze, bueno, mugatuago gaude bai, baina beste aukera asko baitugu. Orduan ez du hainbesteko eraginik izan, zango nuke. Bai. Eta zeran, orain, egoera hobetzen ari denaren arira, zuk pertsonalki nola ikusten duzu hemendik aurrera datorren egoera. Ez jakintasun horren barruan, ez da, baina hobetzen ari izatearen barruan ere. Nola ikusten dudan. Aldera zaila. Prozesu honetan ikasi dudana izan da aurre ikuspen gutxi egin daitezkela. Pandemia batean aurre ikuspen gutxi plan bat egin dezakezu eta batean pikutara doa. Orduan, zain esaten digutenari eta horren arabera alik eta hobekien egokitzera hemen ikastola. Baina positiboago zaudezu agian lehen, baina orain txertoekin eta igual herrian ikusten duzu ere txertoak jartzearen ondorioz ere giroa animatuago dagoela eta jendea positiboago dagoela eta? Izan daitek. Bai, giroa badago. Giroa badago, ez da? Bueno, beti egon da Ilunberrin giroa, ez da? Hau izan da guztian, mila esker elkarrizketa eskaintzagatik, zure lantokira gonbidatzeagatik eta zuen lanarekin munduko sorte guztia opa izuegu. Mila esker, ondo izan. Mila esker. Bukatu egin da gaurkoz gure egitekoa Ilunberrin. Oso pozikoaz, herri honetako kaleak, bazterrak, baina batez ere bere jendea ezagutzeagatik. Beraz, besarka handi bat bidaltzen dizuegu hemendik eta hurrengo programan ikusiko dugu elkar. Aio! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.